Aizu, ez oso altua da. Atera nazazu hemendik, lagundu nazazu. Entzun alduzu norbait oiuka. Bai, norbaitek laguntza eskatzen ari da. Hemen, nago. Printzesa, zer egin behar dugu? 3 maila gainditu eta 3 izar magiko bildu behar ditugu. Ni salbatzeko. Egin dezagun. Az gaitezen Super Mario jokoarekin. Ixo, elur gela da. Baina, non dago gure zeregina? Nik lagunduko diet. Printzesaren mezua da. Irek dezagun. Sorte kutxa ireki behar dugu. Egin dezagun elkarrekin. Oh! Hau elur erresuma da. Eta oso hotza da. Begira, gaiztoak dira. Ideia bikaina, aizpa. Borrokatu dezagun gaiztoekin. Ideia hobea daukat. Begira, Oh, kargatu ezazu. Bat gehiago. aizu, anaia begira, gure izarra da. Bai, lortu dugu. Ezagutu dezagun bigarren, gela. Oh, txampinoi txikia da. Arinago, mesedez. Uste dut bigarren. Mailara joateko garaia dela. Ez dut sekula hain txampinoi handirik ikusi. Txampinoi hau erabil genezake gosari prestatzeko. Nirea da. Ez ukitu nire laguna, mesedez. Barkatu. Barkatu, izar magikoa bilatzen ari gara. Hau esaten ari zara. Ez. Txampinoiak otarretan bildu behar dituzu. Ondo. Berde eta urdin txampinoiak hartuko ditut. Laranja eta hori hartuko ditut. Let's go! Excellent! Azkena, Prest. Kolore guztiak hartu ditugu. Berdea eta urdina. horia eta laranja. Lan bikaina. Bai bigarren. Maila gainditu dugu. Maite mindutan nago landare bitxi hauekin. Entzun alduzu hori. Hemen, aspergarria da, salba nazazu. Aizu, gure printzesa gaixoa da. Azkar ibili behar dugu. Goazen hirugarren, mailara. Hortzadar erresuma da.
Zer da hori? Zure bila zabiltzana daukat. Aurki dirua erosteko. Zer? Hortzadarrean daude. Bai, hori ze. Ongi, saiatuko gara. Gorria da hortzadarraren lehen kolorea. Morea da hortzadarraren azken kolorea da. Let's go! Oh, yes! Aurkitu dut. Diru distiratsua. Bilatu dezagun guk ere. Bai, lortu dut. Laranja da hortzadarraren bigarren kolorea. Urdin iluna da hortzadarraren 6. kolorea. Let's go! Beste bat aurkitu dut. Bat aurkitu dugu. Horia da hortzadarraren 3. kolorea. Urdina da hortzadarraren 5. kolorea. Oh, yes! Diru bat gehiago aurkitu dut. Bai, lortu dugu. Berdea. Berdea da hortzadarraren 4. kolorea. Azkena aurkitu dugu. Azkena aurkitu dugu. Ei, Kruk, non zaude, zatoz hona. Non dago nire dirua? Ikaragarria, txamponak. Ezin dut sinetsi amaitu duzueni. Orain izarrak makina honetara sartu behar ditugu. Harrigarria. Zoragarria. Oso gertu daude. Bai, horixe. Eskerrik asko, nire heroia. Baina nola aterako da hortik? Ei, begira. Alex, zer esan nizun? Atea ireki behar dut. Ez zenuke atea ez ezagunei ireki behar. Baia, aste azkena da. Kaixo, sekretu kutxa entrega. Ez kezkatu, hau nire maskota da. Aita, utzi aldezakezu Wednesday sartzen. Haren armarekin jolastu nahi dut. Ez, arma oso beldurgarria da. Baina benetan jolastu nahi dut. Zer da hori? Ez. Alex, ez mesedez. Kaixo, sekretu kutxa entrega. Lore ederra. Baia, lore hain arriskutsua. Ez da arriskutsua, apur bat beldurtuta dago, saiatu laztantzen. Aita, jarekin jolastu nahi dut. Ez, lore hau oso arriskutsua da. Ez sniff egin.
Alex, ezin duzu atea ezezagunei ireki. Sekretu kutxa entrega. Etxe polita. Geratu naiteke hemen? Uste dut ezetz. Mutil ona, agur! Probatu dezagun Superman korrika egin ondoren. 1, 2, 3, 4, 5. Baia, funtzionatzen du. Nor dago hor, atea ireki behar dut. Alex, gogoratzen alduzu zer esan nizun. Ez ireki atea ez ezagunei. Sekretu kutxa entrega. Eskerrik asko opariengatik, baina ezin zara geratu. Bai, mutil ona. Agur, agur. Ikusi arte. Ikus dezagun honek zer egin dezakeen. Hau zinema da. Ez da divertigarria bakarrik. Lagunak bilatzera joango naiz. Mutilak, begira leku perfektua zinema baterako. Ba, mutilak, apaindu dezagun leku hau lehenik eta behin. Igerilekoak apaindu behar ditugu. Nire igerilekoa nire estiloan egingo dut. Bikaina, benetan! Hau nirea da. Ederra. Orain berdea jarri behar da. Ederra! Ez naiz kolore biziak gustuko, nire estilo propioa dut. Eta nire lagun maitea. Beltzaren kombinazio perfektua. Dena prest dago filmarako. Alex, zer esan nizun? Ez ireki inoiz atea ez ezagunei. Zer esan nahi dute galdera ikur hauek? Ikus dezagun. Zer da hau? Guapu. Superheroi bat naiz. Ez! Zorua laba da. Gaurko zure lezioa ausardia da. Laba zeharkatu eta Iron Manen kaskoa lortu behar duzu erronka osatzeko. Baina nola zeharkatuko dut? Pero dago. Honek funtzionatu dezake. Ez, saiatu gaitezen berriro. Ez,
ondoratu da. Beste zerbait asmatu behar dut. Azkenik, nire eskularrua erabiltzeko garaia da. Mea. Erronka osatua. Ea barruan zer dagoen jakiten dugun. Zer da hau? Ikaragarria. Perretxiko bat naiz. Gaurko zure lezioa besteei laguntzea da. Printzesa salbatu behar duzu. Aurkitu odietan eskutatuta dauden perretxiko eta txampon guztiak. Lagundu nazazu. Princess Peach da. Salbatuko zaitut. Txampon pila bat. Lehen pausoa eginda. Joan. Mushroom! Perretxikoak. Eginda. Printzesa salbatu dut. Hau zuretzat da. Orain nire txanda da. Pentsatzen dut nora joan dira? Interesgarria. Aupa, ninja dortoka bat al naiz? Gaurko zure lezioa zure beldurrak gainditzea da. Maltzurrak garaitu behar dituzu. Guztia prest. Hasgaitezen. Ez sentiro honena izan. Funtzionatu du. Bai. Eta azkena. Bai, maila gainditu dut. Nire beldurra gainditu dut. Abentura handia izan da. Sekretua argituta. Pozik nago printzesari lagundu niolako. Orain badakit zer egin horrekin. Uga, hau egin dugu. Gaur asmakizunak ebatzi ditugu. Eta balio handiko lezioak ikasi ditugu. Jubi!